Eta gaurkoan, liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, Miren Garate, Ekaitzaren zipriztinak liburuaren egilea, arratsaldean eta ongi etorri, Miren. Arratsaldean, Arratz. Bueno, konta iguzu pixka bat, Ekaitzaren zipriztinak izen horrekin pixkat imaginazioari, ez, ematen diogulekoa. Zeren, zergatik erabaki zenuen izenburu hori jartzea liburuari. Bai, bueno, liburuaren gaia da, krisiak nola eragin dien herritarrei batez ere, eta orduan, ekaitza litzateke krisia, edo krisi esan izan zaion hori, eta zipriztina, ba, krisiaren ondorioz etorri diren zumoi fenomeno edo arazo, eta arazo hori nola zipriztindu dituen herritarrak. Eta zer horti da etorri zena, bai. Krisiak izan ere askorako eman du, ez? Ematen ari agintzate, bai. Eta zipriztina gainera asko zabaldu dira. Eh? Hori da, bai, ez dakit amaitu den, ekaitz hori edo ez, edo... Hori pixka jakitea zaila da. Zaten dute baietzen dira ez dakit askalo. Oso, gizuretzako lehen liburua izan da hola formatu honetan, edo lehenago beste izo zer egin duzu? Bueno, ni azpeiti harra naiz, eta Nustarria Kultura Elkarteak baduakoa proiektu bat, bueno, herritar esanguratsuak izan den liburuzko, bueno, biografiak edo argitaratzen ditu, haietako bat egiteko aukera izan nuen, baina hola, liburua aurrena hau bai. Eta nola sentitu zara lehenengo liburua eginez? Bueno, bueno, lan desente, baina. Ongi moldatu zara? Bai. Manen zizun ez ikasteko denbora eta esan edutzaren eburu bati ez da eta lan erreixa izanen. Bueno, nik berez berrian karen egiten du lan ekonomia zailan eta egia esan, hango lan antzekoa iruditu zaitu. Zer, nik egin dudan liburu bentzat, egunkari bateko lan prozesutik ez da oso desberdina izan. Bueno, nolatan sortu zen liburu hau idaztaren ideia? Bai, esan behar dut, liburu atera da beka batekin, Tene Mujika izena du eta antolatzen dute Elkar Argitaletxearen eta Debako udalaren artean. Eta koinzitu zen inoen estedentzian, ezagutzen nuen beka, ze aurretik argitaratu diren liburuak ba irakurritan nituen, beka horren berez argitaratutakoak, eta bueno, ba nikien ez denbora pixka bat izango nuen lapentzatzen dut, bueno. Animatu zen. Animatu nintzen, eta bai. Oso, eta gaia hasieratik erabakia zenuen edo zagit? Bai, bekara proiektu bat aurkeztu egin behar da, eta orduan, bai. Zer dela eta erabaki zenuen krisiaren inguruan hitz egitea eta liburu baten islatzea? Bai, izango da batez ere lan esperientzia gatik, bai, ekonomia saian aritu izan ez, eta orduan gairik ezagunena edo hori zitzaidan. Esperientziak lagundu dizu liburua idazterako orduan, ba, kazetaria izan da ekonomia saian gainera, ez? Pentsatzen dut hor krisiaren inguruan emanen zizula denbora, ez? Esperientzia hartzeko urte hauetan. Bai, nik uste lagundu dela bai. Aurrez urte batzutan hortan aritu izanak, bai, eta gainera esan dizut, ozera, oso antzekoa izan da azkenan egunkarian egiten nuena eta libururako egin dudana, nahiko antzekoak izan direnez, bai, uste lagundu dela, bai. Oso, bueno, liburuaren muina, zein da, eta zein norabide dauka liburua? Bai, liburua ditu 20 atal, eta atal bakoitza dazten da izki batekin, hor, berrian ekonomia sailean bagenuen ohitura urte bukaeran errepaso moduko bat egiteko. Osea, egiten genuen abestedario moduko bat, urte horretan asko errepikatu ziren hitzekin. Ba, ez dakit, Brexit izan litzateke adibidez arte. Eta, bueno, gustatzen zitzaidan formula hori, eta nola bat gaia mugatu behar nuen ez, osea, zuk esan betala krisia zabala izan da horban dena ere zinuen lan du. Eta pentsatu nuen, bueno, ba izan zitekela modu bat hori egite. Orduan egin nuen atik zetara arteko bizkiak apuntatu, eta krisiaren aitzakiarekin, bueno, niri burura etortzen zitzaizkidan kontzeptuak apuntatzen joan nintzen. Ba, arekin adidez jarri nuen atzerria. Atzerrira lanera joan dako, hemen lanik etzegoelako, atzerrira joatea erabaki dutenak. Berekin, berdintasuna jarri dut, ba, krisi honek emakumeentza zer suposatu duen. De, dibertsitatea, ba, bueno, guztiontzat bihurtu da zaila lana bilatzea, baina kolektibo jakin batzuentzat, are gehiago, ba, ekintzailetza, finantzen gaineko ezagutza. Horrela izki guztiak osatu arte. Eta gero egin dudana izan da, erreportaje bakoitza bitan banatu. Guztiak azten dira lekukotza batekin, ba, atzerriko kasuan adibidez, ba, atzerrira lanera joan den batekin hitz egiten dut. Bueno, ba, bere bizipenei buruz, ba, berekin berdin. Eta ondoren, bigarren zati moduan, kapitulu bakoitzeko bigarren zati moduan,
ba, aditu batzuei beraien iritzia galdetu diet. Adibidez, atzerriko kontu horretan, ba, zer nahi du bueltan atzerrira joaten denak. Ez ikusi du, ba, jende asko joan da kanpora, langile horiek etortzen direnean, zer eskatzen dute. Nahikoa dute lan bat edukitzarekin, edo ja, esekitzen dute ba, atzerriko lan esperientzia hori baloratzea, eta orduan, bueno, zer ari da gertatzen. Osea, ja badaude baldintzak bueltatzeko langile horiek, bai ez, horrela, hiru bat laguni galdetu dira. Pertsona asko elkarrizketatu dituzu? Bai, 20 kapitulo dira, orduan 20 lekukotza pertsonal, eta gainera parte hori guztiak daude lehen pertsonan idatzita. Eta gero adituekin, ba, guztira 80 gora edo. Mira, zune esente. Bai, bai. Dena den, bueno, beti komentatzen da, ez, ba, ekonomia albisteak edo informazio hutsari, ez, ekonomiari dagokiona, beti nahiko zaila izaten dela ulertzeko, ez? Dena den liburu honetan pentsatzen dut gainera egin duzun egituragatik ba, modu errexean. Bai, bai, asko kezkatu dut, jo, ekonomiari buruzko liburu bat, ez eske ez dago ekonomiari buruz ja zer jakin behar gehiago zagunke, ekonomia hori buruzko liburu bat baino gehiago, bueno, gizarte gai buruzko bat dela. Bueno, komentatu izkizut gaiak zein diren azkenean, bai ez da defizititza gertzen, zor publikoa, burtsa, horrelako zer ez dago. Claro. Oso ongi. Nola izan da liburua idaztaren erresa egin zaizu? Igual, izan ditu hiru prozesu bezala. Lehen prozesua izan da, edo lehen fasea zeinekin hitz egin ba, pentsatzea edo jende horrekin bueno, harremanetan jartzea. Hori, bueno, kostatu zait denbora aldetik, baina ia, proposamena egindako guztiek baietz izan didate, onartu dut, eta horrek harritu nau, bai. Orduan, denbora aldetik igual zailena edo gehiena kostatu zaidan hori izan da, gero bigarren fase ez dela baia elkarrezketak egitea, hori izan da niretza politena. Ba, jendearekin elkartzea eta bueno, entzutea, zer zaten zuten. Eta gero ja hirugarrena idaztea bera. Eta idaztearena ez zaizuain komplikatu egin, ez? Ba, igual uste, baina gehiago kostatu zait, ez idaztea bera, baina ez ziren kasu guztiak oso dramatikoa, baina batzuk, bai, pixka delikatuak, orduan, nahi duzu behintzat mundu islatu, pertsona horrek esan ez izuna, kontu pertsonala dira. Orduan, nahi zan dut kontuz jokatu, edo orduan, pixka bat, presio moduko bat, edo ondo egin nahia bai sentitu dut. Asko ikasi duzun, liburu hau egine? Asko ikasi, esan dizkidaten gauza askorekin identifikatuta bai sentitu naiz, eta gero esan dako bat zer pentsatua eman didate. Adibidez? Ba, orain tortza zait burura adibidez, kapitulotako bada krisiak nola eragin duen osasunean, batez ere osasun mentalean. Eta langabe batek ba, bere bizipenak, bueno, bere esperientzia kontatzen zidan, nola ba, geratu zen lanik gabe, eta bueno, hasieran ondo hartu zuela, eta baina gero bueno, saiatu zen, lan abilatzen, ez zuen lortzen, ekintzailetzaren bidez saiatu zen, ez zuen lortzen, eta orduan nola bere animoa jaisten eta jaisten joaten zen. Eta detaile bat kontatzen zidan, oza, ez zuen detaile bat, egun batean lagunekin joan zela afaltzera, eta ordaindu egin ziotela. Eta bera sentitu zela izugarri gaizki. Zaten zuen, bueno, ba, beraien intentzionen arekin egingo zuten, baina nik plan horretara apuntatu baldin ma naiz zen, panekielako, bueno, ba, ordain ezakeela. Plana da izan batzen jatetxe oso garezti batera joatea, ez ditzen joango. Eta bueno, horrelako detaile batzuk zer pentsatua ematen didatzea. Osaz, eman didate zer pentsatua. Ja, 80 pertsonarekin egon eta gero ez, pentsatzen dut hor izan bai. Dezen nuela zer entzun, zer aztertu, ausnartu. Bai, bai, hori da. Bai, batez ere horrekin geratzen, ez. Oso handi. Bueno, dena den krisiaren inguruan eta hor ekonomia sailean lanean aritu zarela urte esentez, liburu hau idatzi eta gero, nola ikusten duzu krisiaren eragina gure gizartean, zaitu Euskal Herrian, nola, hausnarketa batzuk pixka bat, orokorrek, zerekin galditzen zara. Nola kolpatu gaitu krisiaren? Nik uste dut eragin guztioi eragin digula eta eragingo digula, bueno, ez dakit. Bon, lana galdu ez darren edo soldata ez mantendu arren edo krisiaren testu inguru honetan hartutako neurri askok luze irango dute, ba, hor dago pentsioen erreforma, lan erreforma. Orduan, eragin bintzat,
eragin guztio egin digula esango nuke eta ondorioak luze joko dutela. Iritsiko gara aurreko egoerara. Ez dakit. Ez dakit, ez? Zaila izango da, baina ez dakit. Askotan aipatzen dute, ez? Ba, hori ezinezkoa dela, aurretik genukan egoera horrera itzultzarena, oso zaila dela. Ez dakit, ba, euskalo, ez dakit, zen batera ino komuniko den ere, baina ez dakit. Ikusten duzu ateratzen ari garela, krisitik, edo... Ez dakit, zerri deitu ateratzea ere, ez dakit, barrugun gara zona guzea beti izaten da, ez da, modela prekarietatea, lan baldintza, merkatu duala, hori izan da, ideietakoa nabarmendu diatena aditu asko, gero eta gizarte polarizatuagoa, edo bi muturren artean ari dela banatzen gizartea, eta krisian hasitako ume hauek, etorkizuna oso zail izango dutela, nabarmendu diate bate baino gehiagok. Bai, kontatzen zidaten ari bat, lehen errazaz dela gora egitea, ba, gaur eguna igogailua ataskatu ez dela egin dela, eta horrek etorkizunean ondorio handiak izan ditzakeela. Dena den iburuan hiru aditurekin, ez, aritu zen? Ez, kapitulu bakoitzan hiru aditurekin, hori da. Hogei erreportaje ditu liburuak, orduan testi gantza pertsonal bat aurrena, eta bai, ba, kapitulu bakoitzan lau bat pertsonarekin, ez guztietan, batzuetan birekin nuen, eta bestetan bostekin, baina bai, guztira uste dut lago beti gora izan direla parte hartu dutenak. Izen nola karrera izan du liburuak? Bueno, ez dut, lengua astean egin genuen aurkezpena, ez dakit, ez dut uste izango denik oso irakurria. Gaia bera ere, eskotan atzera botatzen du jendak. Ingurukoek edo, zer esan dizute? Ba, orain dik ez dut hola, ez, bueno, iritzi hola zuzen ikaso. Ez dakit. Bueno, hemen dik aurrera ez, baten bateko la komentatuko ez zuzarbet zibor. Oso gin miren, eskuartean baduzu beste zeo zer hori entxe bertan? Ez, muntuz ez dut jarretzen dut urri arte eta ikusiko dugu. Neko lan izan da. Nahiko lan izan dago, ez? Bai, izan da, pixka da, bueno. Zuma denbora hemen duzun? Beka urtebetekoa izan da. Urtebetekoa. Eta urtebetean nahiko ongi moldatu zara? Bai, bueno, bai, ez den zian egoen umeen gatik, orduan, pixka nahiko komer izan du diak uztartzeko, baina, bueno. Oso, mi miren, ba, zorionak eginako lanagatik. Eta eskerrik asko, xalan ezateagatik. Zurie.